Kintoan Barna Mugazgaindiko proiektuaren estreinaldian izan gara Donibane Garazitik Iruñarat, Kintoaren bihozetik pasatuz Europako Poktefa dirufuntsari esker garatutako proiektuak dira, besteak beste Bankako meategia, Baigorriko meaka zentroa, Aldudeko erreka gorria terpetxea eta Urepeleko Amerikanoinea zentroa. Azken honetan etxea eraberritu dute eta bertan izan gara Urepeleko eta Kintoa bailarako bizimodua aitzinean eman nahi duen proiektua ezagutzeko. Lau ardatz ditu euskara, pastoralismoa eta artzaintza, bertsolaritza eta Kintoa bailara. Erreportai berezi eskainiko dizuegu gaurkoan baino aurretik aktualitateari begira jarriko gara. Ongi etorri! Parisen hezkuntza ministerioan ordu eta erdi iraunduen bileran doinua aldatu dela diote. Orduan ez ditugu erantzun zuzenak, baina zinez ukan dugu jendeak entzun gaitu, bereziki gure argumentazioan, brebetari doakionez, murgiltzari doakionez, esperantzarekin ateratzen gira, badakigu ministroak ondoko, ez dakigu noiz, baina EP, nola eranen dut hori, EP onargarri batean ministroak beharko duela erabaki eta jakinarazi. Orduan orain beha gaude. Murgiltzaren kasu bereziaz eta brebetaz aritu dira batik bat. Basoa ordea, labur 10 minututan aipatu dutela dio, baina horren inguruan bigarren bilkura bat egitea hitzartu dute. Orain esperantzarekin sartzen giragu Ipar Euskal Herrirat, baina ez dugu erraiten al irabazia dela berehala. Momentu zitunik ez dago, baina hitzak izan dira eta baikor hartzen dituzte hitz horiek. Hala ere, hitzak ez ezik, ekintzak behar dituztela ohartarazi dute sehaskatik. Aurten 250 ikasle badituztelako brebeta pasako dutenak, eta ez dakitenak zein hizkuntzetan pasako duten. Eta beste 120 ikasle basoa pasako dutenak ere, eta ez dakitenak ahozko azterketa handia. Zein hizkuntzetan pasa beharko duten. Biziki baikor doinu aldaketari buruz, berginoan doinu aldaketa hori, iaz matrakak eta polizia erantzun zigun. Aurten iduriz solasa berritza abiatzekotan da eta berri hona da. Aldiz guk neurri konkretuak berritugu, berdugu erabaki bat orai brebetari buruz, ordilingo dena, eta basoari buruz berdugu aintzinatu lehen baino lehen. Lehen azterketak basoan, martxoan iraganen dira, eta gaur egun ez dakigu ze hizkuntzatan pasako dituzten azterketak gure ikasle. Horregatik, lehen erantzunak behar dituztela adierazi dute eta egiazki berri ona hori izanen dela brebeta eta basoa euskaraz pasatzeko baimena izango dutenean. Sua piztu zen atzo arratsaldean Larrun Magalean, Sara eta Bera artean eta orotara 15 hektaria inguru kiskali dira. 5 helikoptero ibili ziren itzaltzeko lanetan eta gaueko 10 aldera kontrolpean gelditu zen sutea. Goizuntan alare, kontrol lanetan aritu dira, sua berpiztea ekiditeko. Kintoan Barna Mugazgaindiko proiektuaren baitan garatu diren lanak aurkeztu zituzten atzo Baigorri Nasi eta Zubidira bitartean. Lan hauek, Interreg Poktefa Europako eskualdeen arteko elkarlanerako programa barruan garatu dira 2014-2020 programan hain justu. Xedea zen, egoaldeko lagunekin, proiektu bat egitea elgarrekin biziarazteko lekuak. Gure ondarearen, gure kultura, gure hizkuntza, gure inguramena, horren ingurian proiektu bat zehaztuz. Eta herri bakoitzak proiektu hori azkartzen du bakoitzak bere gisa eta azkenean egiten da Kintoan Barna proiektu potxolo hori elgarrekin eta elgar lotzen dituenak bi herrialdeak lurralde bat egiteko bakarrik, Kintoan Barna lurraldea. Zonalde hau ezagutzea, zenta ez da hain famatua, eta adibidez hori berreskuratzen lehengoko harremanak. Oin dela 30 urte kristuen harremana zegoen, egita Aldude, Urepel, Banka eta Baigorri artean, eta galdu dira eta oso pozik gaudez, eta oin hasi gira berriz ere harremanak berreskuratzen. Kintoan Barna proiektuak orotara ia 3 milioiko aurrekontua izan du, 175 Poktefa funtseko ordaindu dute, eta gainotzekoa estatu, departamentu eta herriko etxeek ordaindu dute. Honi esker,
Kintoa Baiaran eskaintza turistikoaren estrategia amankomun bat osatu dute proiektu honetan. Berau giratzen duten afixak euskaraz, frantsesez eta gaztelaniaz eman dira, eta eskaintza hori gorpuzten duten proiektuak egin dira Baiara guztian barna. Hala nola, Aldudeko Erreka Gorri aterpetxea orotariko profilak aterpetuko dituena, ez soilik bisitariak, baita sasoilari, ikasle eta beharra duten oro. Bestalde bankan, beren mehatzeek herrian izan duten garrantzia emana izan dute antzinean. Egin ginuen lehenik interpretazio zentroa, hola berri, ostatu txipi batekin. Gero hartailanda nahi ginuen zinez ezagutarazi lekian, bertan, mehategiaren barnean sartuz. Zer den hemengo historioa, hemengo egun mehategiaren barnean nahusi bat entzun dugu, nahi dugu ere eman hitza langileak, lehengo langileak. Eta zautaztea zer zen hemengo bizia, zoinek ezen, baina ere erakutsi ze idaiak zuzten, bate argi indarri gabe, bate gaurko moienik gabe, ze lanak egiten zituen, ez ziren haintxe hor beti baldintzak erresak haintxe hor, gazteik hiltzen zen jendea, baina izigarriko bizia ekarri du herri hontan eta ibar hontan, lauen langile baziren bederen mento batez. Eta historio hori nahi izan dugu balorizatu, manera goxo batez, sartuz hemen lekian berean kusiaraziz. Urepeli dagokionez, Amerikanoenia etxea eraberritu dute. Herria eta honen erroak deskuritzeko gune bat sortu dute bertan, eta xole aire auzapezarekin murgildu gara bertan berau ezagutzeko. Helburua da etxe honen biziaraztea eta dinamika baten sortzea herrian. Eta hautatu ziren laugai, bertsolaritza, euskara, kintoa eta pastoralismoa, urepeleri lotuak diren gaiak dira. Lehen gelan, bertako historia, armarria, euskera, bertako barnetegia, nola ez toponimia eta bizkarri zurrituen hartzaintza deskubi genitzake besteak beste. Helburua da jakitea nondik heldu giren, gero jakiteko nora joan nahi dugun, eta gu hauke gauzak ikasi ditu gela hau montatu dugulaik, kintoaz bereziki, historiaz ez ginen biziki interesatu, eta honitz gauza ikasi ditugula. Ezkabaz ere egin dugu begi kliska bat, horre pentsatzen dut, erritarreke zerbait ikasiko dutela. Eta hori da ere helburua, erritarrak ere gela hontan bereziki beren burua ezagut dezaten. Sala inmertsiboat ere badugu ikusgai hartzaintza eta laborantzak duten garrantzia azpimarratzeko, ez soilik ekonomian, baita paisaian ere. Helburua da bisitaria hemen sartzen delaik konprein dezan, uler dezan, Urepelen nola bizi giren. Eta egin dugu maketa bat, erakutsiz nola hemengo bizitzeko manerak, laborantzak eta artzaintzaren inguruan, nola moldatzen duen paisaia. Hemengo inguru hau orai edera da, landua baita, eta hori atxemaiten dugu interesanta aitzinan emaitea, bai, edera da, baina kasu, edera da, norbait lanean ari baita. Eta bertako hartzain batek egin bai du Euskal Herrian barna herria ezagun, Fernando Aire edo Salvadorrek hain justu, nola ez, honek ere badu bere xoko berezia. Jende haunitz heldu baita Urepelera Salvadorren herriaren ikustera, jende horrek atseman dezan hori leku berezi hori hemen ez ginuen dena egin nahi hortaz ere, zenta haunitz berze gauza haunitz baita erakusteko ere Urepelen, baina nala ere begi kliska hori Salvadorri fama herriarena horrek ekartzen baitu. Bere bizi eta obra biltzen da bertan, baita lagunenak ere, uztapiderenak kasu, bertsoak entzun halko ditugu baita txistuen pasarte historikoa ikusi ere. Edozen gitxaz, etzen Salvadorrik egongo inguru bat egonez balitz eta hori ere bildu dute bertan. Hori eman nahi izan dugu aitzinean, hemen diren ibar hontan diren pertsolariak, bankan baziren haunitz, aldu dene ba, Urepelen guti xau, eta eman nahi izan nahi dugu ere emazte bertsolaria, hori gutiago aipatzen baita. Baina ez duten nahi, Amerikanoenia museo bat izatea toki bizi bat baizik eta animazioak sortzeko helburua dute urte guztian zehar.
Afganistanetik Ukrainara erakusketa berezi bat proposatzen du Bejonik de Vigoji Baionako Didam aretoan. Irelaren 25 arte bisitatu daiteken argazki erakusketa astrenetik igandera bisitatu daiteke ordu bietatik 7:30 arte. Besteak beste ingurumenari loturiko krisiak lantzen dituen erakusketarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleok bihar arte.